bai, gure urrengo probat hemen bai, bakoitzak berea, taldekako lana, eta puntu asko jokuen. Kalean ibiltzen altzarete? Txomin eta hor? Bai, noski. Bai. Areson? Areson, bai. Kale mota, daukazue. Ez da oso luzea, Aresokoa, ez? Aresok barrio txina badauke, Bai, hori ere, bai. Bai. Pontxo, badakizue, merezi du. Areso bizitatzea orain publizitate turistikoaren tartea izan dago. Hor joango da, lekura, hartu txomin lekua. Eta zuk, kalean, ikusten ditugun esaerak osatu beharko dituzu. Zuk zati bat eman, mezuaren zati bat, eta urek osatu beharko du. Ea osatzen ditugun, denbora. Badago. Txala. Mesedez. Atea. Ez? Izan ezik. Baimenduak. Mesedez. Isiltasuna. Hori bai. Itxi. Atea. Hemen. Sakatu. Margotu. Margotu. Bueno. Ui, berria. Bai, margotu berria, bai. Ondo! Azkena zen eta... Baleko hartzen dau txaminek, azkena zelako bestela zigorra latza izango zen, 0 punturekin geratuko zinatekete, baina ez, azkena zenez, ez da segertatu. Taberna askotan zer ikusten du salda badago. Eskerrak ze hona saldie, ondo. Leku askotan eskatuko dizute hotza dalako, atea itxi. Liburutegietan, ospitaletan, isiltasuna mesedez. Damutu egiten gara, ez da, margotu berri, gu jesarri bankuen, parkian eta ze ondo gero, nikia, ederto. Sakatu hemen, tiketa parkinetan esate baterako. Eta baimenduak izan ezik, hori ikusten badu, ezin gara sartu, ez paguzen baimenduta. 75 puntu, oso ondo. Koldo, zu lehen miluze hartan egon zinen, eta ondo dakizu, aurreko saioan ere, nozitu zenuelako, zein garrantzitsua den denbora miluzen. Bai. Denborari neurria hartzea, denboraren barruan erantzutea, denboraren barruan osatzea pareak. Denbora zarituko gara, nor joango da? Hartu lekua, Koldo. Denbora neurriak ekarri ditugu jokora, eta denbora neurri horiekin zer ikusia duten kontzeptuak. Ondo lotu eta aurrera. Denbora! Zazpi. Astea. Adina. Urtea. Ondo. 60. Ordua. Ez? Ilargia. Hilabetea. Gaua. Eguna. 60. Minutua. Orain bai. Medikua. Ordua. Haupa. Denbora barruan! Ondo! Ederto osatu dugu, bigarren panela bebai, 60 segunduz osatzen da minutua. Ordua medikuarentzat, geneukalako gorde eta medikuaren era joateko, ordua eskatu behar da. Egunaren ostean gaua, asteak 7 egun ditu, bikain, aintzin hilabeteak eta ilargiaren arabera antolatzen ziren, osondo, eta adina neurtzeko urteak. 65 puntu, osondo. Adin kronologikoa eta adin biologikoa dauzelako? Bai. Zelan da, adin kronologikoa eta, bai? Eta adin biologikoa adin dira. biologikoa, adin kronologikoa eta gero da, adina. Ez, kronologikoa noiz izaten zara zemat urte da. Da biologikoa, ze sasoitxu zauz, gitxiago edo gehiago emoten zu. Bai, ematearrena kontua da, eta, ez? Alan da, punzeteko edinon, alan da, ondo. Izaro eta Jon, zuen txanda, ikusten duzu hemen filosofatu egiten dugula. Izaro, zu, filosofatu ez dakit idatzi idazten duzu, ez? Zozer. Zeozer, bai, gustoko duzu idaztea eta... Asko. Irakurtzi eta idazti asko. Zean doi, Izaro. Eta ze tipotako gauzak idazten dituzu, edo... Filosofadak. Filosofadak ere. Zean du? Argitaratua duzu, zeozer? Ez. Ea, laizten ikusten dugun. A ber. Eta zu, Jon, esan diate oso imitatzaile ona zara. Bueno, bai, saiatzen nahi, Bai, nor imitatzen duzu? Bai, ez dakit, Joxan Tolosa edo... Bai. Ai, bota, Jon. Bai. Zozer. Bai, tetinek iruzpalago gantxoen dizkik, eharra guztik, eta eharki aritu hala ere Pascual, Traketx, Baldara, Palmakal, eta niri ezatak ezer gustatzen, Ona! Entzun! Oharra gure lankideentzat,
Iraola, kontuz, hemen bigarren nahi Tolosa imitatzen eta oso ondo dabiltz ganera, Ondo. Ondo, eskartzen da imitazioa. Nor joango da pareak osatzera, hartu lekoa izaro, eta zuk gairik jakinik gabeko pareak osatu beharko dituzu. 6 kontzeptu alde batean, 6 bestean, eta pareak lotzea da kontua. Hementxe ditugu kontzeptuak eta denbora. Oskola, Dordoka. orrazia, Lamiña. Ongi. gaztelua, Xavier. arantza, Trikua. erlojua, Area. iraultza, Krabelina. Oso ondo izaro. Ondo lotutako pareak. Aukera oso ondo egin da, eta Jonek erantzunak bikain emon da. Oso ondo, are erlojua, temporen neurtzeko tresna, gaztelua peareskuak izan daitezke, baina Xabierko gaztelua dagoen lekuen. Arantzaz beteta du gorputza trikuak, Krabelien iraultza Portugal, 1974 urtea. Lamiña orraztiarekin lotzen denuen, urrezkoarekin, eta dortokarekin noski boskola. Ze ondo, 75 puntu!